Kaixo eta ongietorri baratzazaleok. Baratzazaintzak onura terapeutiko eta sozial ugari dituela askotan aipatu dizuegu saio honetan. Eta gainera adituek onartu egiten dute. Erretiratuentzat adibidez, depresioan ez erortzeko eta probetxuzko zerbait egiten dutela sentitzeko balio die. Badira baratze batzuk, non lur sail batzuk gordetzen diren, gaixotasun neurologikoak dituztenentzako, edo ezintasunen bat daukatenentzako, edo gizartetik baztertuta geratzeko arriskoan daudenentzako. Baina ez hori bakarrik, ingurumena eta elikadura heziketarako bide ere ematen dute baratzeek. Afizio eta ofizio honen inguruko kontua gerturatzen saiatzen gara hiri baratzea saioan. Eta gaurko saioan ere, bide bera jarraituko dugu. Lehenengo eta behin Oteizara joanen gara. Uztaldi Biokeko Borja Etxeberriarekin espinakak landatuko ditugu. Ondoren, bidaurretako nekazarietako batekin arituko gara, Mikel Etxegarairekin, eta berarekin kalabazina jasoko dugu gaurkoan. Noaingo sentimenen parkera joanen gara ondoren, eta Mikel Baztanek gaurkoan sentimena zonaldea erakutsiko digu. Eta azkenik, Inigo Segurolaren baratzeko pikuak atala. Gaurkoan rutbekiak, zerrote? Gaurko gure protagonisten ezagutza zuekin partekatzeko prest gaude. Beraz, has gaitezen. Borja, aspaldi egon ginen zurekin, zainzuriak jasotzen egon ginen orduan, eta gaur zer eginen dugu zuekin. Gaur gainera Oteizan gaude. Hori da. Ez gaude zainzurien eremuan. Beste baiara batean. Non gaude? Gaude Oteitzako herrian. Hori da, Oteizan. Eta zer egin behar dugu gaurkoan? Gaur ziazerba landatzen nahi geha. Ziazerbak. Guretzat ohikoagoa espinaka direna, ez da? Ziazerbak. Bale. Ikusi ditugu ja landaketan, Haukagu ja Borja eta Jon jota fuego, baina zu ere aritu zara, ikusi zaitugu. Bueno, zein da sekretua ziazerba on bat eukitzeko? Landaketan... Pues, hasi batean, noiz jarri behar den, ez? Ziazerbaren denboraldia hasten da abuztu bukaeran, eta abuztu bukaeratik aurrera landatzen hasi gaitezke. Vale. Eta zuek hasiak zarete? Bai, amaguia 3 aste landatzen unekin. Vale. Orduan, 3 aste esan duzu. Orduan ikusi dezakegu gaur landatzen ari zaretena. Hori da. Ze itxura hartzen duen hemendik astebetera eta 2 astera. 2 astetara, vale? Irudi horiek ere hartuko ditugu, astebetekoak eta 2 astekoak. Zuk esan duzu, abuztu bukaera aldera hasten dela, denboraldia? Gauza da, temperatura, gaueko temperatura pixkoa jaisten dienean, eta guzki argiak ere, guzkia ordu gutxiago dienean. Zen bestela da oso zintzilea lorea egitera. Orduan, lorea egitera baldin badi joa ez digu balio. Egiten du kriston zutoina, orduan mantendu behar da gazte. Hemen daukagu landarea, zuk esaten duzuna. Baina hemen ikusten dut, badituela, hemen 2 ikusten ditut. Hori da. Bakoitzean, landatzen duzuna. Albeolo bakoitzean jartzen dira 2 edo 3 hazi, beste batzuk etortzen dira batekin, baina bai. Bada landare bat, hori, ez dela oso handia egiten, orduan ez dio, 2 egotearekin ez du kompetentzia egiten. Adibidez, koliflor bat, 2 landare elkarrekin jarrita ez dute egiten volumen handia. Orduan, honek permititzen du. Eta hemen ikusten dut, zuek jartzen duzuela, tapatu egiten duzuela, plastiko beltzonekin, eta zulotxoak egiten dituzue, bertan landatzeko. Distantzia gutxi gora era izanen dira, 15, ez dakit, 20 bider 20. 20, pentsa ze... Hori da, bueno... Nola kalkulatzen dudanik, Borja? Ze urrutibili. 20 bider 20, espazio horrekin nahikoa dute. Badago beste marko bat noizbenkara izan dugula, badirela 18 bider 16, baina, bueno, azkenean bada marko bat. Antzeko, ez? 20 bider 20, eta lurra lehorra dago. Bai. Lehorra egon behar du? Gu landatzen dugu lur lehorran. Bueno, goiko aldea ikusten duguna, Landarea umeduta, neko urestatuta egon behar du. Eta gero baitzartzen dugula ordu bateko aspersioa. Eta holan egunero aste bete. Bale, gero mantentzen duzue orduan aste bete. Orduan egiten dana da, hemen landatzen dugu,
eta gelditzen da flojo. Orduan, Bai. urak egiten duna da dena elkartu. Claro. Orduan, aste betean ordu bete ez landatuta, lortzen dugunea da ura barnera sartzeana, Claro. eta ja egitea... Claro. Eta gainera bat egiten dute. Hori da. Claro. Zuk orain behatzarekin egin duzu hola zulotxo bat, baina ikusi zaituztegu hola... Con los pinchos. Ez dakit, pintxo... Plantadores, bai, plantadores. Bai, baina horrek asko lagunduko dizu, ez? Bai, karo, bestela azkazaren gabe egongo ginean, ja. Orduan manikura izorratzen zaizue. Karo. Plantadore horiekin, gaur egun daudela aurrerakuntza handiak. Bai, bueno, gu ez ausko aurreratu, oraindik eskul gabiltza. Bueno. Baina, bueno, da ere hemen ezin da gehiago aurreratu, vamos. Zuk esan duzu, ureztatzen duzuela gero egunero lurraren, elkartze hori sortzeko eta mantentze horretan, suposatzen dut, izanen direla lagunak, edo etxaiak, Bai. edo deitu nahi duzun Bai. bezala. Ziazerbak zein du? Pues oso garrantzitsuna eta min gehiago egiten diguna, bai, alde batetik onjo bat, Bai. etortzen dela ezetazunakin, gauetan usten badiezu ostoa eze, pues hasten da como un tipo roia, Bai. sartzen zaiola, eta gero beste bat oso komuna dena baratzetan bada pulgoia, ez? Bai. Eta pulgoiari asko gustatzen. Pulgoiarena oso ohikoa da, entzuten dugu, Bai. baina bestea aipatu duzuna zer da, inguru honetan dagoena edo Bai. orokorra ere bai? Onjo bat da, Onjo bat, sortzen dena bai. edozein lekutan ere bai. Kondizioak ematen badiezu, hau da, 10 gradutik berako temperaturak eta zetasunakin, pues, Vale. loratzen dira. Eta horren kontra zer egiten dugu? Pues gaude produktuak, kobreak adibidez, kobre bat erabiltzeana, baina, bueno, da arazo nahiko larria sartzen, Bai. behin sartuta, bai. Eta Oso gara izartu behar duzu, bestela benetan. dena uzta guztia Ez izorratu dena, baina dezake? igual hemen korrotxo bat, hor beste bat, eta Ja. orduan bai, galtzen dituzu kiloak. Claro. azkenean. Eta hemen zenbat daude? Bai, hemen 8.000 alde bakoitzeko, orduan 16.000 bat landare. 16.000 landare bakarrik negutegi honetan. Bai. Baina esan duzu, ja landatuak dituzuela aurreko ja. asteetan ere bai, milaka zerba hemen. Milaka. Hemen Oteizatik atera... Hori esan behar nizun, eske bakoitza da Bai, hori da. zuen gerriak, Ba, egin dago, ja, Bai. estamos lubrikau. gazte izatea da hori, ez? Eta gazte mantentzen gaitu horrek. Oso ongi. Baduzu beste ezaugarriren bat esateko la Borja? Ziazerben inguruan edo? Oso gozoa dela, eta asko kontsumitzen geroz eta gu Zer demoran hasiko da, Bai. jasotzeko? Hori da, hori garrantzitsua da, zen oraingo landaketa guretzat dira igual garrantzitsuenak, ez? Dira, landaketa azkarrenak egiten diena, hau da, 45 egunetan Bai? egiten dira, gaur landatzeaz, 45 egunetan ja espero dugu jasotzen hastea. Hori bada, abuztu bukaera, iraila eta urriko lehenengo 15 egunetan landatzen badituzu. Claro. 48 eguneko epea dauka. Baina ja hortik aurrera, noviembre, joder. Azaroa? Azaroko hilabetean landatzen badituzu, ja juten da luzatzen. Claro, behar du gero denbora gehiago, eguzki prozesu gutxiago bera egiteko. dago, temperatura gutxiago, orduan kostatzen zaio askoz gehiago ere egitea. Orduan horregatik zuk esaten zenuena, abuztu Hori bukaeraldea da, hasten bazara landaketa, asko zobe. Hori da, probestu behar da, ez, prozesu azkarrena. Lana tope, Bai, hori da. hilabete hauetan Hori da edo intensibo, 15 egun hauetan Horren mintzat. da intensibo. Baina gero dena jaso behar dira batera Claro, ere. claro. Horrela Horren intensibo. baina hurrengo hilabetean gogorragoa, zen oraindik aste batean hartu eta jarri behar ditugu, orduan. Badaukazu nahiko lan uztaldiko lagunok, Bai. Bai, eta ez dela falta. Eskerrik asko, Borja. ondo. Ziazerbak, espinakak zuen ahotik entzun ditugu. Oso ondo. Eta lanean ere utziko zaituztegu, Hori da. Laguntzean nijoa zen lana dago hemen, bale? Vale, eskerrik asko. Venga. Aio. Nabalarekin jolasten zabiltza, Bai, Zertarako? kalabazina biltzeko. Bai? Bai. Bale, kalabazaina jasoko dugu orain. Beste alde horretan kalabazak ez dituzue. Dena, Baina dena kalabaza. hemen kalabazina. Kalabazina, bai. Asko jaten dela gainera, kalabazina. 1000 eratara, Bai, ez? bai. Gaur egun ja errezeta jarri... Zer egin kalabazinakin, denetarik? bai, bai. Oso Bai, ona bai. dago.
Bai. Oso goxoa eta ez du denezola zapore oso fuerterik, Aha. beti gauza askorekin hasten alda, Claro. ez delako kentzen zaporerik edo, Claro. eta bai. Orduan jaso egin behar dugu. Bai, Zer jaso behar dugun, zein jaso behar dugu. Ikusten dut Zein jaso behar oraintzen, dugun. oraindik loretan dagoela, kalabazinak Bai. ematen du las de Dios. eta kalabazina baduzka lore arrak eta emeak. Ara? Eta hori, nola Arrak. bereizten dugu? Arrak ez Ez daukate diot fruiturik, behiratzen azpikaldera, ez? begiratu behar zait azpikaldera. Ea fruitua duen azpikaldean edo zurtoina bakarrik. Bueno, horrek ere gaur egun ja ez dit ezer esaten, Ez, Arra zurtoina bea edo. den. Eta orduan? Hori izango zen lore bat arra. Ela lorea Bai. eta zurtoina. Bale, Zaka bale, fruiturik. bale, bale. Eta kendu duzu, horreia ez dizu emanen kalabazina, Mikel. Ez du ematen, arra delako. Bale. Emeak beti ematen du. Eta orduan, hoiek kendu beharko genituzke? Ez. Ez dio kalterik egiten ere ez. Bale, bale, hor daude. Baina jakiteko, bai. Hor daude, Bai. bale, bale, konpainia egiten. Hori da, bikoteka dena. Bale. Eta kalabazina, erresa. Tamaino, Behar duzu orduan labana horretarako. bai, Bale, bai, bale, mozteko landaretik. bale, ezin dugu egin horrela. Krak, Seguronik landarea izorratuko genuke. ja. Nahiko xamurra da eta zurtoinetik oso hurbil dago fruitua beti. Orduan erresa da tiraka ibiltzen bazara zurtoina Ja. puskatzea. Ez, Eta ez behin dugu. zurtoina puskatuz gero, ez dago kalabazin gehiago. Gaur kalabazen bat horrela ikusten dugu, eta bihar ikusten dugu, osea, kristonaldea egiten Bai. dutela egun batetik bestera. Bai, Orduan egon bai. behar gara oso maiz, bai, guk egunero biltzen dugu. egunero. Bai, hasieran dagoenean landarea egunero, bestela komertzialki tamaino handikoak Karo. ez dira saltzen eta aparte hazia egiten dute barruan. Ja, ja. Eta behin purea egin Ez da batere atsegina. ez. Purean gelditzen da hor Bai. kruntxi, ez? Kruntxi gelditzen da, kruntxi. bai. Purean eta purea ez dena, ez da batere Hori atsegina. da, hazia, hori da. bai. Eta beti saiatuko gara, ba, fina, bueno, fina baino, sabelik ez izatea. Sabela balin badauka ja pepitak hasi Claro. ditu barrutik. Azala jan dezakegu. Bai, Bai, ez da, Hobea, kalabazinarena. niretzako purean azalakin. Bai, gainera ematen du koloretan, Bai, ez? bestela txuri-txuria Claro, ematen du ez, hor, Zaingorri pixka bat sartzen aldiozu, Bai, baino ez, ez. Bai. Bale, bale, bale. Eta hoxe, bueno, baldera sartuko dugu. Orduan, egunero etorri barra duzu hemen jasotzera. Bai. Etxean, Bai. baratze bat jartzen badugu, nik adibidez, 5 gara etxean. Bai. Zenbat landare jarri beharko nituzke? Zeren gaur egun jartzen dugu, venga, dozena bat landare bai, kalabazin, zerterako? Gero oparitzen egoteko? Edo botatzen. Edo botatzen. Kompostera berriro, beti berena kompostera botatzea. Beti Egia da, bueltatzeko ba, lurrera. kongelatu dezakegula, baino landare gutxiagorekin ere nahiko izan Bai, nuke, ez? bai, bai. Bai, ze kalabazina ere ez da oso garestia eta Claro. beste garai batzutan erresa da kalabazin bat ona lortzea. Claro. Tomatearen aldera ez. Tomatearen negukoa Aztu. nahiko zapore txarra Bai, dauka. ez dauka zaporerik. Hori da, hori da. Eta, bueno, hartuko nuke beste bat, dira hemen. Etxerako adibidez ere, 2 egunetik behin hartzerekin nahiko. Ze, Bai, ez? bai. Eta hori, pues bita. Hori da Ere, tamaino polita, ezta? bai. Bai. Eta, bueno, ba, eritasuna baldin baditu, eritasuna baino gehiago onjoa ateratzen zaio. Hemen ikusten zaio ostoetan, bai, Bai. ezetasunarekin, Zuri hori? zuria, Hori bai. ikusten den Bai. zuri hori da onjo bat orduan? Bai, onjoa da, zuritzen du. Baina ez dio kalterik egiten fruituari. Aha. Orduan ez dionez kalte egiten, pixka bat landarea itxusten du, itxuraz, Bai. eta berde hau, ez, berde polita hau bezala. Aha. Bino, bueno, ez dio besterik egiten. Bale, orduan itxura da. Bai, bai. Bale. Baina frutua mantentzen da berdin. Berdin. Goxo. Hori da. Kuyatxoa, ari gara kalabazina esaten, baina kuyatxoa Bai, omen da. bai, euskaltzaindiako baten Baina adituz gero. kalabazin, esan beharrean gu Bai. kalabazina esaten badugu, jazta, ez? Hori da. Mira, hola da, euskalduntua. Ez, egia da kuyatxoa jartzen dula leku guztitan, Bai. eta dendan eta joaten zarenean kuyatxoa ikusten zu, baina Bai, zaila da. bai, ne kalabazina teatzen Hori da, zait. bizi guztia kalabazina dituz gero. Oso ongi. Hala Ba, kalabazina jasoare, bai. Bai. Ez dakit zerbait falta zaigun bida horretak jasotzeko, eh? Seguro. Seguro, baiet? Neguko gauzak guantxen segidan etorko dire. Ah, bai, eh? Bai. Pues bueltan gatoz, eh? Kontuz. Vale. Eskerrik asko, Mikel. Bai, zei, jo.
beste behin ere, Zentzumenen parkean, Noainen dagoen Zentzumenen parkean, eta zurekin Mikel Baztanekin. Berriz ere, Non ongitorriak. gaude orain? Orain gaude oso lorategi berezi batean. Eta da sentimenduaren lorategian. Eta zergatik diozu berezia dela, Mikel? Bueno, landu delako bortxatuak izan diren aurrekin. Orain ja pertsona helduak, baina jaso zuten bezalako Agur. jaso zuten bezalako esperientzia, eta ideia da denen artean edo taldearen artean alde batetik esperientzia ateratzea, esperientziaren araberan diseinua egitea, eta horregatik egin zen malko baten tankerarekin lorategia, Vale. baina intentzioa da lorategiaren zehar edo efektuarekin energia berriztagarria, energia ona ateratzea. Baina ez da bat ere erraza izanen, zuk esan bezala, bortxatuak izan diren aurrekin lantzea parke honen diseinua. Haiekin lan egin duzue? Baietz, bai, egin da lana, ja pertsona helduak dira, eta intentzioa izan da, lan taldea egitea, nolabait bakoitzaren laguntasuna edo laguntza izateko, eta bestaldetik erakusteko jendeari badagola itxaropena, Irtenbide bat badagoela. irtenbide badagolako, eta naturak eta landareak ematen diguten konpainia oso ona dela baita ere zaintzeko eta sendatzeko. Bale, orduan, alde ilun guzti hori atzean uzteko modu bat izan daiteke orain gauden zonalde hau. Bai. Aipatu duzu malko baten forma daukala, baina malko hori azkenean ura da. Baietz. Ez? Esan nahi dute, ari gara alde iluna utzi eta positibotasun guzti hori bilatu, nik ere hor malkoa ikusten dudan bezala ura ikusten dut. Hori da. Horregatik daukagu hor baita ere uraren presentzia oso xum eta oso lasaia, baina badago hor, badaude hor malkoak ere errepresentatuak. Eta gero baditu bi zonalde oso markatuak. Zonaldeak berak bi zonalde? Bai, lorategi hau, bai. Konpainiarekin izateko edo goteko zonaldea da hau, konpartitzeko. Hor ikusten dugu, hor banku ederra dagoela, ez? Hori da. Guztiek elkarrekin. Ipar haizetik babestua, guzkiarekin bat ere... Goxotasun hori jasoz, bai. Eta gero izango zen bidearen bukaeran, bide oso bihurria eta ibili behar dela. Bai. Baina badago zonalde bat, ja bakarrik sendatzeko edo bakoitzak bere barnetik sentitzeko, eta leiho baten zehar, leiho batetik zehar ikusteko, gure berriz eraikitzeko aukera, barkatzeko, guri barkatzeko aukera eta bestei barkatzeko ere aukera. Hori ere ikusi nahi dut, baina lehenago hemen ere irakurtzen dut landareak, ezta? Landareak, hemen dauden landare hauek direlako aldaketak jasotzeko edo prestatuak daudela edo, ez? Lagungarriak direla. Hori da, bai badauzkate halako irizpideak edo halako baldintzak urtean zehar aldatzeko. Koloreak, formak, hostoak, orduan guri baita ere esateko aldatzeko gaitasuna dugula eta bidea egin dezakegula aldatzeko. Bidea egin behar dugu, hemen elkarrekin, esan duzu. Hori da. Indarroiek berreskuratu ditzakegu elkarrekin, baina bakarka egin beharreko lan bat ere badago aldaketa prozesu horretan, ezta? Ongi egotearen prozesu horretan. Bide hori eginen dugu, Mikel? Bai ez. Venga, bagoaz. Elkarrekin goaz, baina bakarka egin beharrekoa, ez? Bai, hori da. Mikel, bigarren zonaldean, lorategiko bigarren zonaldean, hemen bakarkako lana egin beharra. Eta ikusten dut aulki bakarra dagoela. Bai ez, horretarako pentsatua, bai. Eta ze zentzu dauka aulki honek hemen? Bueno, alde batetik diozuna ez, bakarrik prozesua egiteko, baina bestaldetik hor esertzen bazara ikusiko duzu El Perdón mendia. Lehen aipatzen zenun barkamenaren kontu hori? Bai, hortik metafora, lotzen bai, duzue... hori da, eta da barkatzeko tokia, mendia ikusten, harriak ikusten, eta
espazioarekin bat egiten. Ja, eta hemendik ikusten da orduan, txoin guztia dago, baina El Perdón mendia ikusi nahi dute. A ber. Egia da, Bai, eta metafora ona sortzen zenez, aprobetxatu genuen taldearekin lantzeko. Ez dugu aipatu lorategi honetan, bai bere esanahia, bere zentzua, bere diseinua nondik datorren, baina ez dugu aipatu zer den hemen aurki dezakeguna. Zer da daukaguna, Mikel? Esan nahi dut loretan eta zer da daukaguna? Bueno, da, pertsonen artean aukeratu diren landare sortak eta batzuk badira nolabait sentitzeko, ukitzeko, usaintzeko eta baita ere bista edo ikusmenarekin lasaitzeko. Hau, baretzeko dago pentsatua erabat. Bai. Orduan onera etorri behar duzu egotera. Egotera, jasotzera, gozatzera. Eta bai konpainarekin edo bai bakarka egoteko, sendatzeko. Diseinua egintzen duten pertsona horiek, helduak dira dagoeneko, baduzue horien iritzirik zer diote? Bueno, daude oso pozik, eta egin zen hori irekieran izan ziren eta izan zen oso ekitaldi polita, sentimenduz beterik eta baita ere prozesuaren barruan aurrera pauso handi bat bezala. Claro. Eta honi eman zaio erabilpenen bat diot, naiz eta bortxatu ez izan, edo zein notatako erasoren bat jasan balin baduzu, onera etortzeko derrigorrezkoa beharko litzake. Bai, edo zein mina... Zuk esaten duzu sendatzeko prozesu horren barne dagoela. Edo zein mina hemen lasaitzeko eta baita ere gutxitzeko. Zenbat gauza dituen zentzumenen parkeak. Bai, eta... Zenbat gauza lantzen diren hemen. Bai ez, edo zertarako erabil ditzakegu landareak, zonaldeak eta egotea. Ze lana egin duzuen, Mikel. Eskerrik asko. Oraindik falta zaigu deskubritzeko, baina jarraituko dugu etortzen. Primeran. Eskerrik asko zuei. Gaurkoan, gure lorategiko zonalde horira ekarri zaituztet, lorategi honek badituolako leku txoko desberdinak, hau da leku zoragarri bat, ispiluaren lorategia baita ere deitzen digu, urmaela honek sortzen duen efektua erabat kalmatxitxa donean ez dagoenean aizerik nolabaiteko ispilu bilakatzen dalako, ez? Eta hemen egindan landaketa, batez ere dira guztiak landare bizikorrak, hor baditugu hosto handiko landare exotiko batzuk, dirala Tetrapanax papirifera Taiwandik Euskal Herrira etorritako landare batzuk, benetako hosto itzelak sortzen dituztenak, eta gure artean behintzat, oraingoz, gustora daude. Horiek alde batera utziko ditugu, eta nolabait hemen dauden landare bizikor nasketa azalduko dizuet, kontuan izateko, zenbat ekarpen egiten dituzten landare bizikor hauek. Garbi do, nire pasioa landareak direla, baina landare artean landare bizikorrei badietela olako maitasun beresi bat, ez? Loraldiaren ekarpena da ikeragarria, baina denboraldiko lorak loraldi luze oparoa du, eta bizikorrak aldiz hilabeteko loraldia, hilabete bat eta erdiko loraldia gehiago ez dute izaten. Orduan oso garrantzitsua da, olako landare bizikorren nasketa bat egiten denean, kontuan edukitzea, sasoi desberdinetan loratuko diren landaren nasketa egin behar dugula. Momentu honetan, esango genuke dela traka final, hain da apoteosis, Rudbekiak, margarita itxura daukan landare hau, bere osotasunean hasi delako loratzen. Baditu oraindikan lore itxipila bat, eta loraldia hilabete bat eta erdi iraungo du. Baina orain, horitasuna eta pinporta beltzorri hori horrek daukan garrantzia da absoluto protagonista. Gero, atzekalde honetan, beste batean ikusi genuen, etxinazia purpurea, barietate morea, kasu honetan, horiarekin nasteko morea erabili beharrean, barietate txuriko etxinaziak landatuak ditugu. Eta ikeragarrizko kontraste polita egiten du. Atzekaldean bado graminia bat, dala Miscanthus zebrinus bat,
ostajea badu olako marra horiska batzukin zikindua bezala, eta oso efektu politia egiten du, bai txuri eta hori nasketa honen atzekaldean. Deigarritasuna, ja loraldia bukatzea di joan, beste landare bizikor hau. Hau berez Sudafrikatik datorren landare bada, nifofia du izena latinez, erderaz tritoma izena baita ere hartzen du, badia bariedade batzuk lorea, naranja eta horia uztartzen dutenak, hau aldiz, garatzen danean badu berde lima puntu hori eta pixkanaka txuritzeko puntu hori hartzen du, eta niri tonalidade berde lima horiek benetan, kasu honetan horiska puntu batekin, ikeragarri gustatzen zaizkit. Aurrera egiten dugu, hemen orduak pasa ditzazkegu, baina lehendabiziko mailan badugu oregano horia. Loreta di joan oregano horia, behin ja loratzen danean, eta ikusi nola den horbait ere erleak eta jorroak lanean, lore horietan, horitasuna pixka da galtzen du, baina urtaroko beste saizoi batzutan, horitasun horrek benetako garrantzia du. Agapantusa, Sudafrikatik datorren beste landare bizikor bat, baina hau da agapantuz guztietatik gehien gustatzen zaitena. Normalian dia agapantuz afrikanus, eta lora berdina da, zurtoin luze bat ematen dute agapantuzak, eta gero olako lora buru esferiko bat. Lora hauek garatzen dijoazen neurrian, polinizatzen dijoazen neurrian, hemen sortzen dira olako bainatxo batzuk, eta barruan hazia gordetzen dute. Askotan moztu egin behar dira, lore horiek pasala, bestela hazia ugaldu, eta leku guztitan ateratzen hasten dira. Barietate hau, konkretuki da, agapantuz unbelatuz. Honek daukan ekarpena da, ostajea ez dula neguan mantentzen, galdu egiten du, zeharo galdu egiten da. Eta nahi gehien gustatzen zailena da, bariedade honek duen loraldi anarkikoa. Beste agapantuzak dira oso rigidoak, ez? Zurtoina gora eta esfera goian. Eta aldiz, agapantuz unbelatuzak, hor ikusi ditzazkegu baita ere, nola batzuk erori, beste batzuk olaki bildu, ez dute rigidade hori ez dute, eta benetan zoragarriak dira. Kasu honetan bariedade txuria, oso ondo datorrela, hori eta kolore naranjarekin bat. Eta bukatzeko beste graminia bat. Miskantusa, zebrinusa graminia bada, eta hau da beste graminio bat gure artean jende askok gorrotatzen duna. Hau da, hierba de la pampa erderaz deitzen zaio, Cortaderia seleuiana, bariedade hibrido bada, ostaje horikoa, oso ekarpen argitsua egiten du parterre honetan, argia ematen diolako, fondo horiska bat baita ere sortzen du beste landaren horitasun horrek baita ere nola biteko lotura bat emanez. Eta honen inguruan badago, ia esan, Kantabria eta Bilbo inguruko zonalde askotan, erabat edatu dela, bere leku hartu dula, eta hor jatzen dituzte, ez? Planes de erradicación de plantas invasoras, eta kudegia eta herbizidakin akatze ditugu. Eta nik horren inguruan daukaten hausnarketa da, niretzat landareak bizidunak dira, eta landare batek bizidun den neurrian pertsona batek duen garrantzi berdina du. Hitlerrek hori egiten zuen pertsonekin. Beak erabakitzen zuen, zeola arraza bat superior eta besteak inferiores, eta besteak akatu egiten zituen. Eta gu nolabait berdina egiten egia landarekin, sortu dugu mundu global bat, nun ez daude ja barrerarik, itsasoak eta mendikateak suntsitu ditugu, eta horiek naturalki sortzen zituzten mugak hautsi ditugu, eta guk nahi dugu munduari buelta eman 24 ordutan, eta ez dugu nahi gurekin batera, olako landaren aztiak edo listor asiatikoak gure gana etortzea. Hau da mundu global bat sortzaren ondorioa, eta izorrai, aguantatu beharko dugu. Eta landare hauek, herbizidaz hiltzen haste bagea, ikustet asko premia gehiago dula, gizakion maila jeistea. Osea, igual Hitler ondo zebilen, ala gaizki zebilen. Nik utziko nituzke gure artean, hau dalako gu sortu dugun mundua, baino zue, badago jende asko, olako landare inbasioak akatu nahi dituna gure artean, gure purotasun hori mantentzeko, osea, hartu, Hitlerrek egiten zuen berdina egiten nahi zeate. Ondo badago, aurrera, baino baita ere, pertsonekin berdina egin. Hala. Nafarroako zonalde ezberdinetan egon gara gaur. Oteizan, Bidaurretan, Noainen, Oiartzunen, Nafarroa ote, hori zuek erantzun. Gauza ezberdinak ikasi ditugu, espinakak nola landatu, kalabazina nola jaso, ezagutu dugu ere zentzumenen parkeko sentimena zonaldea,
rutbekiak ere ezagutu ditugu. Gauza asko, ezta? Badakizue datorren astean ere zita daukazuela gurekin. Ostiralean, gaueko 9:00 Hamaika Telebistan. Aio!